Laxoaren arau sinplifikatuak. Laxoa euskal pilotaren antzinako modalitate bat da, gaur egun ere jokatzen dena. Eta ezagunak diren beste modalitatea unitzen jatorria. Aintzina, hartzaiek pilota soro edo soropil izeneko lurretan jostatzen ziren beraien aisialdiko tartetan. Gero, herrira jaitsi zirenean, ospetsu egin zen eta Euskal Herriko kirol nagusi izatera iritsi zen 19. mendearen 2. erdirarte. Modalitate hau, 4 jokalariko 2 talderen artean jokatzen da, marra batek 2 banatzen duen plaza angelu zuzen batean. Pilota larruzko eskularru batzuk medio, kontrako zelaira bota eta atzeko marra gainditzea da helburua. Botarria, 3 hankan altxatutako harrizko, burdinazko edo egurrezko atril moduko bat da. Plazako leku finko batean jartzen da, nahiz eta mugikorra izan daitekeen. Birakaria ere bada, sakatzaile bakoitzak nahi duen altueran jar dezan. Sakean, pilota gainean botatzeko balio du. Pilota soraren mutur batean sartutako tamaina handiko botarri edo harri finko baten zatia da. Eskasa, sakatzaileak talde bakoitzeko sakea baliozkoa izan dadin pasatu behar duen marra. Sakatzaileak aukera bakarra izanen du sake bakoitzean. Huts egiten badu, aurkariarentzat tanto edo 15 izango da. Banderinak. Banderatxoak marrak sortu diren puntu zehatza adierazteko erabiltzen dira. 2 erabiltzen dira, normalean gorria lehenengoarentzat eta urdina bigarrenarentzat. Banderatxoak jartzeko arduraduna txatxaria izaten da eta honek arraia bat jokatu behar den bakoitzean honen parean jarri eta ni arrai oihukatzen du, besoa eta banderatxoa altxatuz. Honela, ulertzera ematen du bera jokatzen ari den arraiaren parean kokatuta dagoela. Alboko marra, ondoko marra. Laxoan, larruzko eskularruarekin eta 110-120 gramoko pilotekin jokatzen da. 4 jokalari talde bakoitzeko, taldeek bata bestearen parean jarriz ekiten diote aurka elkarri. Sakalaria, numero, kuarto. Sakea ateratzen duen taldeko pilotariak jokoari hasiera ematen dio, plazaren bukaeran kokatuta dagoen botarrian bote eginez. Taldeek airera edo lehen botean bidaltzen diote pilota elkarri. Eskularruan pilota irristatu araziz edo txirrist eginez. Nola funtzionatzen du markagailuak? 9 joko lortzen dituen taldeak irabaziko du. Joko bakoitzak 4 tanto edo 15 ditu. 15, 30, 40 eta jokoa. 40nako berdinketaren kasuan markagailua 30 berdinetara jaitsiko da. A2 ere deitzen zaio. Eta jarraian, 2 tanto egin beharko dira joko bat lortzeko. Berriz ere, 40ra berdinduz gero, 30 berdinetara edo A2era jaitsiko da. Tanto bat edo 15 bat galduko da, pilotak ez badu eskasa gainditzen edo pilotak botea plaza mugatzen duen marretatik at egiten badu. Talde batek pilota behin baino gehiagotan jotzen duenean kontrako zelaira pasatzeko, pertsona batek atxiki, pilota hartu eta jaurti egiten duenean edo eskularruan txirrist egiten ez duenean. Noiz jartzen da marra bat, pilotak 2 bote ematen dituenean, edo plazaren mugen barruan biratzen bada gelditu arte. Noiz jokatzen da marra bat? Talde batek joko berean 2 marra egiten dituenean edo marra bat duenean eta 40 markagailuan. Nola jokatzen da marra bat? Marra bat jokatzen denean 2 arrai pasa, taldeek zelaiz aldatzen dute tanto edo 15 lehiatzeko. Botarriaren aldean dagoen taldeak egin du sakea. Marra edo marrak jokatu ondoren, talde bakoitza bere posizio naturalera itzuliko da hurrengo tanto edo 15arekin jarraitzeko.